Kaixo. Ja, etxien zauziela. Berriro bakarrik. Bueno, bestotza ardura. Saiatuko gara beste behin ere konexioa egiten. Zela baitzen be? Zelan zauzie? Aspertuta, ez da? Kokoteraino, ez da? Ja. Baina hau estresauta. Jarraitzen dut milaka mail jasotzen. Nik eske ezin jot guztiak erantzun. Hainbeste e-mail. Nese gertutzen jako jendeari. Eta bideodeiak ere bai, baina eske zenbat bideodei. Antolakuntza batekin behar izan dugu sukaldeko egutegian ordutegi batekin. Binaka, taldeka, gigak ja, dardarka, telefonoa dau, hola, berriro. Eske ezin da, eta kontzertuak orduro be bai. Danak ezin die jarraitu daukagu agenda bat. Jolin, benetan, ezin da gehiago. Pasada bada, eta gero kedadak be bai. Bueno, hengo dugu kedada bat ordu honetan hau bait. Txika, ja, desietan astren altzeko beti. Zeia, asteburu edo jaieguna edo zubixa baldin badut artian, jendia itzaki ederra dauko kedada daiteko. Gero zer, txaluek, venga, txalu, kazerola da, pa, lapikoa, pum. Baina, karo, gu bakarrik urteten gara lehiora. Gure inguruen, naiz da jendia bizi, ez da urteten, eta gu bakarrik. Gu bakarrik. Bueno, ja, daramatzagu bi gau, sikiera gure ausokideak basan dauela. Ke pena benan, txika. Eta bera behasi daia. Venga, bueno, bihar arte, ja sikiera kontaktu apurtxu bat. Zer bestela, daukogun kontaktua da, gau ez bakarrik, salbuespena oin ausoko hasi dala, baina egunez, balioen gaz denpora guztien, jendiari esaten, ezin dala kalera urten berriro. Arrisku kirola praktiketan. Ja? Hombre, agotza ere beratu binaz eta gero zelan ni monologuek. Bueno, ezin da. Orduen gau ez bakarrik, baina egunez oso lagunpillo bat inguru, endanak pasiuen. Eta gero mailak esaten dutzu dena, ezin dutela denak erantzun. Imposiblia da email guztiak erantzutia. Danak. Nik ezin du jat guztiak pikutara bidali, ezkeztuz denporaik emoten. Gero zer, babestuta egon behar dugula, desinfektatu behar dugula, bueno, banik erabiltzen dutena da, harrikoa egiteko, fragaua egiteko erabiltzen dugun guante horiek, horrekin horiek kalera, bai badakit, nasakoa ematen dudala, baina niri bortz, aia kuidauz, eta gara maskarilla bai badaukat, badakit agortuta daudela, baina nik badaukat zezaldi barrera lanera joateko, garai hartan, maskarilla behar genuen, eta bueno, goar ferreterian erosi genuen, eta bueno, horrekin, ja babestuta. Eta gero, ja bada espadan desinfektante bat, hartzen dugu kolonia, bote handi bat, gero arboldete, tezuaitza, tanta batzuk, eta ja ondo nahaztu, eta ja desinfektatzeko dana. Holan egun osua. Ez que ez da modurik. Ja, tezuaitza dago, holan dardarka, adarbarik ja. Tezuaitza dago, ez que ez da ezer geratzen. Gube bai horrela, soratuta, estresatuta, ezin ezera heldu. Eta bakarrik, bakarrik berbetan, inbeste, bakarrik berba, ze, karo, zuek hemen ez hauzien, hainbeste bakarrik ege berba, nik ez daki konfinamentu honen ostien nola amaituko duten. Porque igual, aitamenin amaitzen dut, eta nik presupuestorik ez daukot, ez eta dutzuet. Eta gero, mail guztietan jasotzen dudana beste bat, imaginatu nork idatzi duzten. PlayStation. Niri, PlayStation. Nik azkenien bukatuko dut, engantzatuta pika egiten Fortnitean, pi, porque hor mikrofono bat dago, sikiera mikrofonoarekin. Ez kemen ez dau mikrofonorik, ez dau ganorarik. Alata be, bueno, badakizu, jarraituko neban hemen berbetan zuekin, ze beti nau berbetan, baina gutzi behar zaituzte ze milaka mail daukat jare erantzuteko eta pikutara bidaltzeko, baina gogor, Mari Carmen, gogor eutxi, baiet, urten gogor elementik, venga!